Eta hurrengo hitzaldiaren protagonista Euskal Herriko Unibertsitateko kimika ezorganikoko irakasle da. Kristalografian aditua da eta materialen ikerketan diharduen EIDOS taldearen ikertzailea. Gotzone Barandika, aurrera. Bueno, arratsaldeon, Gotzone. Arratsaldeon. Gotzone, hemen denok dakigun bezala, ez kristalografia asko aldatu da, ez? Batez ere, 1723an, Maurice Capelerrek, Prodromus kristalografia de crystallis impropias hic dictis commentarium idatzi zuenetik, egon da bilakara, orduan galdera nahiko nizuke, Gotzonezuk, gaur eta hemen, zer esango zenuke dela kristalografia? Bueno, zuk esan duzun moduan, Capelerrek lehenbiziko aldiz aipatu zuen kristalografia hitza 18. mendean. Eta geroztik asko aldatu da. Kristalografia kristalen zientzia da, eta horren bitartez badakigu materia nolakoa den barrutik, badakigu atomoak nola doden kokatuta espazioan. Eta ze ondo ulertu zaizun gainera. Gotzone, ondo ulertu zaizu, eta nik uste nabarmentzeko dela, zu divulgazioan asko jardun zarela, Anboto aldizkarian idatzi dituzu artikuluak, Elu Jarrikoekin egin dituzu lanak, entzun zaitu irratian, garrantzia ematen diozu divulgazioari. Ez dakit, unibertsitatean behar besteko garrantzia ematen zaion divulgazio lan honi. Eta eskertzen da, zuek gaur hemen egotea. Garrantzia ematen zaio, baina nik uste dut ondino be jende gutxi gabilera divulgazio lanetan. Alde batetik, normalean lan orduetatik kanpo egiten dalako, gainera gehienetan doan egiten dugulako, eta bestalde ere, foru gutxi daudelako hori egin ahal izateko. Eta normalan, ez gaude ohituta gauza hauek egitera, eta esfortzu handia egin behar da, gustora gaude, baina esfortzua egin da. Baita guere, gustazuek entzuten. Aurrera, Gotzone. Berto. Tira. Urrengo minutuetan, ni saiatuko naz azaltzen, zelan eraiki utzuneak eskala atomikoan, eta are important... Gotzone, pixka bat barrura xogo, argietan, eta oeto... Hori, zelan egiten diren utzuneak eskala atomikoan, eta are importanteagoa zergatik. Eta zergatiarekin hasiko gara, eta horretarako adibide batez baliatuko gara. Egun, energia eta ingurumenaren arloetan zergin alegin handiak egiten ari gara erregai fosilei alternatibak topatzeko. Eta haien artean, hidrogeno bateria daukagu. Hidrogeno baterian oso erreakzio simplea gertatzen da. Hidrogenoa eta oksigenoa elkartzen dira, eta horren ondorioz ura eratzen da. Erreakzio honetan elektroiak pasatzen dira parte batetik bestera eta horri esker energia elektrikoa sortzen da. Hidrogenoa arina da, hidrogenoa oso ugaria da eta beraz antza guztiak dira abantailak. Baina antza esan dut, guztiak ez dira abantailak, desabantail batzuk ere badaude. Zer gertatzen da hidrogenoarekin? Hidrogenoa giro temperaturan gas egoeran dago. Eta horrek zer esan nahi du? Zelakoa da gas baten portaera giro temperaturan? Hori imaginatzeko irudi hau erabil dezakegu. Horiek erleak dira. Halako zehozer izango zen gas bat. Orain imaginatu erle horiek sartzen ditugula ontzi hermetiko batean, ontzi estanko batean. Orduan, haserre bizian dauden erleak izango genituzke hor sartuta. Eta hori da gertatzen dena, gas bat sartzen dugunean ontzi estanko batean. Eta horregatik agertzen dira, hidrogenoaren garraiorako erabiltzen diren ontzietan olako piktogramak agertzen dira. Horiek dira sustantzia sukoien piktogramak. Orduan, gazi eza gertatuko balitz, kasu honetan zer gertatuko zen. Oraintxe bertan ikusi dugu hidrogenoa eta oksigenoa elkartzean ura lortzen dugula. Orduan, nun dago arazoa? Arazoa honetan dago. Kriston estandar gertatzen direla. Zergatik, kontroletik kanpo
egiten badugu erreakzioa, gaz iesa baten ondorioz, orduan trukatzen den energia bapatean ekoizten da, eta hori ezin dugu aprobetxatu eta gainera oso arriskutsua da. Orduan, hasi bergara pentsatzen, zelan topatu konponbide bat arazo honi, eta txistean lez, bururatzen zaigun lehenengo gauza da antolamendua. Antola dezagun hidrogenoa kontrolatuta egon dadila. Eta, nondik hartuko dugu inspirazioa antolamendua lortzeko? Artistek esaten dute, haiek hartzen dutela inspirazioa eguneroko gauza arruntetatik. Geuk be. Eta, kontxo. Nik ez dakit zuen etxeetan, baina nirean behintzat, hau egunerokoa da, hau ohikoa da, bai? Orduan, honi erreparatuz, zer bururatzen zaigu? Niri lehenengo gauza hau, ez? Tira, izan gaitezen praktikoak. Gauzak ordenatzeko armairuak erabiltzen ditugu. Hemen daukagu armairu bat. Eta armairu batetik, bi ideia nagusi hartzen ditugu. Lehenengoa da, armairuetan utzune, tamaina desberdineko utzuneak daudela eta forma desberdineko utzuneak daudela. Hori alde batetik. Eta gero, beste aldetik, gauza batzuk eskegita daudela eta beste batzuk berriz pilatuta daudela. Orduan, hau ikustita, honetan inspiratuta, bururatzen zaiguna da, eta zergatik ez diogu egiten hidrogenoari armairu molekular bat, edo apal molekularrak. Eta kimika mailan, eskegita dauden gauzak izango ziren lotura kimikoaren bidez lotutako gauzak eta berriz pilatutako gauzak izango ziren elkarreragin fisiko baten bidez kokatutakoak hutsune horietan. Hau da gure zeregina. Hidrogenoari armairu molekularra egin. Orduan, lehen esan dugu armairu batean hutsune aproposak daudela, tamaina desberdinekoak eta forma desberdinekoak. Bi aldagai horiek parametro bakar baten bidez kontrola ditzakegu. Eta hori da barne azalen azalera. Neurtzen baditugu hutsunetan dauden aurpegi guztien azalera, parametro bakar horren bidez, aurreko bi aldagaiak kontrolatuta dauzkagu. Eta horretarako, hor dauzkazue poliedro batzuk, tamaina baliokideak dira, baina bakoitzean aurpegien kopuru eta aurpegien itxura desberdina dago, ez? Hemen daukagu tetraedro bat, honetan 4 aurpegi eta triangularrak dira, hemen kuboa, 6 aurpegi, karratuak, oktaedroa, 8 aurpegi eta bar. Beraz, parametro horren bidez, barne azalen, azaleraren bidez, kontrolatuta izango ditugu bi aldagai horiek. Eta aurrengo galdera da, eta ze tamainakoa da hidrogeno molekula bat, jakin beharko dugu gure molekula ze tamaina duen. Hidrogeno molekula bat, nukleotik nukleora, distantzia hau, 64 pikometro dira. Hori nanoeskalan, amartar batera ere ez da ailegatzen. Eta nanometro bat, milimetro bat baino, milioi aldiz txikiagoa da. Orduan, pentsatu zelako armairu txikiak egin behar ditugun. Orduan, Ipar Amerikan esaten duti, think big, guk ez, guk egingo dugu think nano. Arazo hau konpontzeko guk think nano egin behar dugu. Kalkulu bat egingo dugu. Har dezagun kubo bat. Kubo batean 8 aurpegi daude, 6 aurpegi daude, eta demagun aldea metro bat dela. Orduan, aurpegi guztien azalera, azalera guztien batuk eta egiten badugu, guztia 6 metro karratu izango genituzke. Baina, orain, kubo honetatik 8 kubo egiten baditugu, hau da, aldea, erdira eramaten badugu, orduan, daukagun aurpegi guztien azalera 12 metro karratu da. Beraz, argi dago, zenbat eta poroen tamaina, zenbat eta hutsunen tamaina txikiagoa izan, orduan eta azalera, barne azalera handiagoa dela. Eta ideia honekin egiten dira material porotsuak.
Zenbaterainoko handipena lor dezakegu punta-puntako material porotsu batean? Gramo batean, dentsitate horretakoa, lor dezakegu futbol zelai baten azalera. Harritzekoa dago, ezta? Iaia 7.000 metro karratu balioaren inguruko azalera lor dezakegu gramo bakar baten bidez. Beraz, agian zinc nano hori ere, zinc big da, ezta? Kasu honetan. Orain, zergatia ikusi dugu, zelan ikusiko dugu orain. Zelan eraikitzen diren material hauek. Bueno, horretarako guk erabiltzen ditugu, erabiltzen ditugu ligando organikoak alde batetik eta zentru metalikoak beste aldetik. Eta erreakzio kimikoen bidez, arkitektura molekularrak egiten ditugu. Horrela, hutsuneak sortzen ditugu. Hemen berdean ikusten duzuena, utzik dagoen espazioa da, erabilgarri dagoen espazioa da. Eta hor sar daitezke guk nahi ditugun molekulak. Orduan, hauek arkitektura molekularrak dira, eta hauek dira MOF materialak, inglesetik datorren esaldi hori, termino hori erabiltzen dugu. Bueno, lehen esan dugu, ligando organikoak eta zentru metalikoak kombinatzen ditugu material hauek lortzeko, eta hemen adibide batzuk ikusiko ditugu. Adibidez, ligando organiko honen bidez, kanal karratuak lortzen ditugu hemen. Orain, antzeko ligandoa, antzekoa da, baina beste ezaugarri batzuk ditu, beste bigarren ligando hau, honen bidez, kanal hexagonalak lortzen ditugu. Eta azkenean, beste antzeko ligando bat, hau lengusoa izango zen, baina desberdina da, honen bidez, kanal zirkularrak lor daitezke. Horren erakutsiko dizkizuet, gure ikerketa taldean lortutako adibide batzuk, material porotsuak. Hau adibidez nanobola bat da. Eta nanobola honetan, horian dago markatuta, berriro ere, erabilgarri dagoen espazioa. Eta nanobola hauek erabil daitezke kutsatzaileak absorbitzeko ur naturaletatik. Beste adibide honetan, ikusten dituzuen molekulak, gorrian daudenak, pilatuta dauden molekulak dira. Elkar eragin fisiko horren bidez, pilatuta dauden molekulak dira horiek. Eta azkenengo adibide honetan, lotura kimiko baten bidez, txertatutako molekulak dauzkagu. Eta gainera ikusten da, hori egitean, lotura kimikoa egitean, aurpegia gero eta lauagoa dela. Bai? Bueno, orduan, aipatu dugu hidrogenoa, egon daitekela gordeta material porotsuetan. Aipatu ditugu kutsatzaileak, absorbitu daitezke ur naturaletatik. Beste sustantzia batzuk ere gordeta garraia daitezke material porotsuetan. Adibidez, negutegi efektua eragiten duten gasak, farmakoak eta katalizatzaileak. Zergatik aipatzen ditut katalizatzaileak? Begira, lehen, hidrogeno bateria ikusi dugu, eta dispositibo honetan, hidrogeno eta oxigeno elkartzen dira ura emateko, katalizatzaile baten bidez, kontrako erreakzioa lor dezakegu. Ur molekuletatik lortzea oxigenoa eta hidrogenoa. Hori egiten badugu modu kontrolatu batean, orduan zirkulo jasangarria itxita daukagu. Eta amaitzeko, txilida ekarriko dugu gogora, txilidak esaten zuelako, berak espazioa inguratzen zuela, bere lan azala espazioa inguratzea edo utza markostatzea. Gurea beste antzeko zerbait da, ezta? Bueno, hoize da guztia, mila esker. Eskerrik asko, Gotzone. Eta orain, Maialen eta Jone, aurreatu biak, biak etxean zaudete eta gaur alaba etorri zaizu etxea, kezkatuta. Ikasketetan jarraitu nahi du aurrera, baina ez dakiz eder hartu. Eta aholkua eskatu dizue. Eta biok eman diozue, baina diferentia. Maialenek esan dio, zu zientziatatik jun. Eta Jonek esan dio, ez du letratatik jun.
Gaztetatik ez baita nahiaina jakiten, nik esango dizut zu esportatu kirten. Ikasitzazu zientziak merkatura irten, letrei inork ez die kasurik egiten, letrei inork ez die kasurik egiten. Letrena naiz eta den zuretzat jolasa, aukeratu dezala behintzat bere kasa. Kimika eta fisika azean abasa, baietz karrera egiten 8 urte pasa. Baietz karrera egiten 8 urte pasa. Baina letrak zer dira, poeten aproba, hitz jokutxoak egin ta pasa denbora. Filosofia fuera ta kimika gora, Bertek esan bazuen ala izango da. Bertek esan bazuen ala izango da. Bert etzazu aipatu gauden onenean, zientzia garrantzitsu zure esanean. Hori ikasten badu diozun planean, baietz Alemanian bukatu lanean. Baietz Alemanian bukatu lanean. Irten bide pixka bat bada zientzian, letrazaleak berriz dabiltza etxian. Ze diferentzi dago joan iesian, edo hemen geratu talangabezian. Edo hemen geratu talangabezian. Lanik ez dagoela ez da hain arraro, letretan izango da lan ezen esklabo. Kazetaritza egin dezala takabo, ETB-en aldatzeko zer badago. ETB-en aldatzeko zer badago. Kazetaritza ez alda guztiz estandarra, hobe ikasi zientzia fisika tabarra. Gero ETB-en eman eguraldi txarra, hori baita sinistu liteken bakarra. Hori baita sinistu liteken bakarra. Kazetaritza ezpada igual bere zati, arte ederra ere lezak erabaki. Ta baietz diru pila artea aitzaki, ze gero brabat zer den inortxok ez daki. Ze gero brabat zer den inortxok ez daki. Artea, poesia,
ze abstraktu, ze laino, hobe zientzia ikasi, hankak lurreraino. Tarri batez bi kolpe izango diraino, poetikoagorik ez da zientzia baino. Poetikoagorik ez da zientzia baino. Aholkuak ematen guk zenbat meritu, lata hau botatzea ez alda delitu. Postuko gintuzketa gu biokarritu, zientzia politikoak egingo balitu. Zientzia politikoak egingo balitu. Eskerrik asko, hemen gazte batzuk ere badaude eta ez dakit pistaren bat lortu duten.